Quizás lo que queremos desarrollar lo tenemos bastante claro. Bueno, talde hau osatu da, izen zelebre antxikoa batekin, Lemniskata, Goierriko zientziak erriko dira. Talde hau nola sortu zen, hemen puntau geha Goierritar talde bat, jende bat, peginak beha zeinen bizika, baina odanak. Baina geha, baiara osoko pertsonak, eta hemen juntatu geha. Danon artean gauz berezi bat daukena da, zaletasune, justa egin zeigula zientzi mundu hori. Puntatu ginen, eta pentsatu genuen, antolatzea olako zerbait, alde batetik izan zikena guretzako elkargune bat, eta baita mutzatzeko, hemen Goierri mailan, pixka bat divulgatu zientzi mundu hau zer da. Itxuraz, izen berezi xamarra, ni matematika mundu hor ibiltzen ezela, izen ezaguna, gaina gustatzen dintzegun, beste izen batzuk baita hor egon ziren lehian, eta ikusi genuen, zientzia mundu honetan, latinezko hitzak eta sobrare oso ohikoak izatei eta alde horretatik erabaki genuen, Lemniskata izen hori gustukoa izan zela, hor dago zintatxo hori asko gustatzen zain, matematiko atletik, joko asko emateo, nahiz eta matematiko atletik esan, joko emateo da. Eta baita oso lotuta dago infinito ikurrarekin, berez infinito ikurra adierazteko Lemniskata kurba algebrekoa da.